unkitzen zaituen laboaren abesti bat. Gaberako aterbea. Sorterriko koblak. Pilo bat. Bat bakarra. Bat, ezakit 6 disko osorik. Bat esan bila. Bat izan bida. Lizardi. Mikel Laboa nola deskribatuko zenuke 3 hitzetan? Txori, saltari, totemikoa. Jostaria, ausarta, austura egilea. Ez dakit. Hitzetan. Handia, txikia eta ez dago. Eta zein izango zenuke dela Laboaren azpegirik esanguratsuena? Jo, eske hain poliedrikoa da. Eta orduan oso zaila da. Bat aukeratzen eta uste dut bere ezaugarria hori dela, ez? Poliedro, adibidez. Begirada, bikingo begirada zeukan. Ahotsa, izan baldin baiteke azpegi bat hori. Nolako umorea zeukan zure ustez Mikel Laboak 3 hitzetan? Eske askotan aipatu da hitza da, baina da niretzako zen, esango dut bat berria. Esan daiteke laburrian, zirtolaria, surrealista. Bihurria, jostaria eta zirtolaria. Tabernako jakintzu batena. Enabil esaten barra hartzeko moskor batena, Ez da hori asmoa. Jende bat egoten dana begiratzen duena eta bapatean hitz egin, ez? Eta hor egon da, eta esandako hori harrigarria da, ez da, hori ez dakit 3 hitzetan ezin dut esan hori.